Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, triangeluaren altuerak eta ortozentroa egingo dugu. Triangelu honen altuerak perpendikularra dira alde batekiko eta aurkako erpinetik pasatzen dira. Lehenengo altuera kalkulatuko dugu AB vektore perpendikularra, aurreko bideo batean kalkulatuta daude, eta C erpinetik. Bigarren altuera kalkulatuko dugu hau, BC vektore perpendikularrarekin eta A erpinetik pasatzen dela. Gogoratu, vektore perpendikular batekin zuzen inplizituan jartzeko, buelta eman eta signu bat aldatu. Gero, sartu puntua, zortzi minus 12 minus lau, eta orduan C izango da lau. Simplifikatuko dugu, eta lehenengo altuera izango da X gehi bi berdin 0. Orain, errepikatuko dugu prozesua bigarren altuera kalkulatzeko. Buelta eman, signu bat aldatu, eta C kalkulatzeko puntua sartuko dugu. C2 ere izango da lau. Ordezkatuko dugu. Eta hau izango da bigarren altuera. Orain, ortozentroa kalkulatzeko, altueraren ebaki puntua izan da, sistema egin behar dugu. Sistema egiteko, horrelako katuka laburtze metodoa egin aldugu. Batzen badugu, 2x gehi 6 berdin 0. Orduan, x izango da minus 3. I kalkulatzeko, sartuko dugu hemen isa, minus 3 gehi 2 minus bat, bestaldera, bat, zati 2, I berdin erdi bat. Ortozentroa, orduan izango da minus 3 erdi bat puntua. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.